Dugu, bai. Bueno, Lorea, atzo izan duziren hemen zure lagun batzuk. Nire kontatu diate, oso ondo pasatu zutela, eh? Bai, nire, bai, beraiek, ez da bukaran TikTok madariko dorregen. Hoi ere ikusi nun, Julian, oso ondo, oso ondo. Hombre, hombre, beti zerro eto goetzeko egoten da, baino. Dantza irakaslea, beste gauza batzuen artean, ze zure saltsara batzea, ja bederatzi urte irakasle modun, ez? Dantza irakasle modun. Hoi da. Osea, niko indikan ez de sinisten datorren urtean esatea daukatenik 10 urteko esperientzia daukatela. Zenik, hogeita iru urte dauzkat. Nei amala urtekin sartu ziaten dantza ematen, bueno, ni txikitatik dantzatu dut, bai, euskal dantzatik hasi, eta gero dantza modernoa, funky, hip-hop, kontemporaneo, bueno, botatzea jazun guztia. Eta amala urtekin esan ziaten, bueno, emango dituzu klaseak. Tanik esan un bai. Ta, eta oin arte, izan nahi, olaxe. Ja, alere, salsera bai. Bazara, zorri ikusten nahi gara, uguta gutarrak. Ai, hau izan duz, gaina hor daude las melodi, ez? Bai, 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 bai goazen. Telebizan indeko lehen da biziko lana izan duzen guta gutarrak? Guta gutarrak, bai. Izan zen, bai. Oin dela ja bost urte, eta izan zen esperientzi bat, bueno, nik ez neukan hori gogori realiti baten sartzeko. Jo, a, bira, bira, konkize, no sei, mure lorea. Bueno, kaixo a todos. Gaina, berria nik eman izan, horre, ari zineten, guazen antzerkia. Guazen antzerkian. Glurekin gainea, orto. Toñorekin da, eta de repente etorri zen hau, antzerki bukaeran gainean nire bilen galduta, porque bukaeran palo selfie bat, eta behar nuen, eta galduta nire bilen, de repente, asaldu zinen zu, plaza betetan ere gurasoak hor erdin zeuden, ezer jakin gabe, ezer jakin gabe, ez da kastin egin nuen ikan konkiserako, eta etortzen da aki el rubio. Eta sorpresa. Eta sorpresa nahi, eta bueno, eta guztiei. Eta esperientzia itzela, gaina oso ondo intzen nuen dena. Ez, konkiz benetan ni. Eta zematen du, hain goxua, eta ero dauka barrenin, gerrera bat, borrokalari bat. Baina, lehen esan dizutena. Hor bai ateatzen da korta hori. Baina, ateatzen da nik ez dakit nondik ateatzen da, porque nik, eba, ber, pentsatzen nun, ba, zerbait egitea, entrenatu nun, juteko eta hoi. Baina, nik nire burua harritu nun amarraldiz, orduan, galetzen bai azu nondik ateatzen da indar hori, nik orain digan ez dakit. Beharrak, askotan ditendu, beharrak.